Unai Murgiondo espeleta naiz, oinatiarra, 58 urte dakot. Ingenieritza elektroniko ikasketak initun, eta ordutik lan horretan abil, diseinu elektriko eta software ingeniari moduan, eta azkenengo 2 urtetan Ulma Pakatxineko lehendakari moduan beban abil. Oinarteko Euskaraldiko edizio danetan parte hartu dut, beti ahobizi rolian, ia hurrengorako ikarako be animaiten ezen. Laugarren edizioa izango da Euskaraldikoa, oinarte danetan parte hartu dut. Danetan ahobizi rolian, naiz eta, aldi hontan eta aurrekoan be bai eukinen hausnarketatxo bat, belarri prest izan, eta, jentiari eskaintza hori iteko, nireana euskara zuzenketako. Bai da egisa asko erabiltzen dula, oinatin asko erabiltzen dela, lagun artean batez be ika, baina, ni neu naiz ikusten gai ezagutza faltatik, konpromiso bat hartzera Euskaraldiko ika honetan, ez? Honetako zaiena izaten da askotan euskeriari eusteia ulertu bai, baina hitz egiteko gai eztan pertsona batekin adidez, ez? Ni esan dako egunerokoan, lanian, kalian, euskera zibiltzen naiz beti, baina bai da egisa pertsona bati euskera zitea kostaitexakola ikusten dunean, horre euskera zeustia izaten da apur bat batzutan nahiko nekeza. Eta, ariketa mota hau, adibidez belarri presten kasuan, eurak eskaintza hori dabitzela egiten, eskaketan dabitzela mesedez, niri euskera zin, hor badaku zer ikasixa ahobizi moduan, ahobizi rola hartzen du nok. Euskariakin eukiduten harremana, nire ama hizkuntza izan da, betidanik umetatik bizi izan duten hizkuntza izan da, eta gaur egunean berezko hizkuntzatzat dakotena. Orduan alde hortatik, bai saiaketa naiz, bai euskal kultura konsumitzen, izan literatura, musika, zinea, apur bat danetik, ez? Arlo profesionalian bai, ikasketa gehienak alizan eben einian bentzat euskera zinitun, eta oin lanian hori ekarten saiaketa naiz. Oso lan talde euskaldunako eta gure arteko erramanak eta lana egisa esan euskera ziten dula, eta hortik jarraitik egiteko asmo batin. Bai gurakoneke aldi hontan bereziki nire lanian ahobizi izaten jarraiketea, ez? Batzutan, igual arlo profesionala alde batera izten du euskera gaixetan, baina nik edizio honetan gurakoneke bereziki esparru hortan injarra jartia. Ezagutza aldetik oso altua da gure lantegitzan. Orduan, oin igual erronkia da ezagutza hori erabilerara pasaitzea, ez? Lanketa handixak egiten dira lanian, bai izan euskara batzorde bate ordaku pultza egiten gai honetan. Aurten izango da, 20. urte hurrena euskera plana martxan jarri zanetik, eta badaku goguan olako ospakizun berezi batzuk itea, eta euskaraldixakin gaina dana batatuko hau danez, apur bat bixen artean injar berezi zaiten ezagutza hori erabilerara pasaiteko. Baita gisa emuten daula azkenengo urtetan nolabaiteko, ez dakit beherakada bat dan, ero estankauta dauen euskararen erabileria, ez? Nik uste dut, ezagutza aldetik, inoiz baino datu hobiak eukiko gebela, ez bakarrik oinaten, baizik eta Euskal Herri mailan, baina erabieran langa horreik ezin ganditu gabiltz, ez? Eta horregatik nik bai ikusten dut guztiz biharrezkoa dela olako ariketakin
eta apur bat pilak jartzea.